Argiaren podcastak. Vegetarianoek animaliak entzuten dituzte. Beranduegi. Feministek gizonak entzuten dituzte. Beranduegi. Tertulistoek kurrikuluma hobetzeko entzuten dute. Beranduegi. Jeltzaleek, ez, hauek igual ez. Eta zuk, Ruper, beranduegi entzuten alduzu. Ene begiek ez dute malko isuritzeko gogorik. Bale, Ruper, bale. Beranduegi, autobomborik behar ez duen podcasta. 2 ostiralean behin argia.eusen. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about you. Kaso lagunak, gaurko saio mamitsuan nora jota sorrera jotzea erabaki du Nagorek, hala esango nukenik. Guztiaren hasieran murgilduko gara. Gu denon etxera itzuliko gara. Denon jatorrira sartuko gara. Nora eta vaginara. Denok gatoz hortik. Eta zehazki, gizon kurioso entzatez ezaguna zen, leku hori ezagutzeko inzituzten, pues, gauzatxoak, astakeriak. Bai. Bueno, gero zue jarri adjetiboa. Ginekologiaz hitz egingo dugu, Bai, obstetriziaz ere bai, ere baiki. eta hasteko gainera ginekologiaren aitarekin hasiko gera. Nahiko kontrasankorra da, ginekologia eta aita hitza. Bueno, oso ohikoa Bai. halako gauzetan, ez? Ginekologiaren aita edo aitatzat jo izan dena, James Marion Sims medikua da, eta 1945ean hasten da pixka bat bere ibilbide ginekologikoa edo, zehazki Alabaman, Estatu Batuetan, eta urte hartan, James Sims medikuak Anartxa izeneko esklaboa tratatu zuen, jabeak, Westcott jaunak, ala eskatu ziolako. Bai, kezkatuta zegoen, seguro. Ez jabea eta ez medikoa ez zeuden, ez? Kezkatuta emakumeen ongizateagatik, ez? Ez zueten horrek bultzatuta egin. Azkenean, ekoizpen baliabide funtsezkoa zaintzeko baizik. Ze, urte batzuk lehenago, 1807an zehazki, Estatu Batuetako konstituzioak esklabuen trafiko transatlantikoa debekatu zuen. Baina horrek ez du esan nahi esklabutza debekatu edo abolitu zenik oraindikan. Bai. Egin zuten azan, esklaboen iturri nagusia eten, ez? Eta ondorioz, emakumezko esklaboak bihurtu ziren esklabo berriak ekoizteko Bai. bide bakarra. Eta beraz, Westcott jauna, ez zegoen Anartxa esklaboaren osasunagatik eskatuta, jabeak egin nahi zuen azan, esklaboak ekoizteko makina matxuratu hori konpondu zezaten. Bai. Eta hortarako ditu zion Sims doktoreari, kontua da, Anartxak 17 urte zituela, eta 72 orduko erditzea izan zuela, eta horren ondorioz, gaur egun fistula besiko vaginala deritzon arazoa garatu zuela, eta horrek besteak beste inkontinentzia eta min kronikoak eragiten ditu pazientearengan, baino eragiten duena da esklabu jabearengan, bere esklabu etxo berriak ekoizteko makina ez duela funtzionatzen. Bai. Horregatik, Sims doktorea saiatu zen fistula josten, ez? Baina ez zuen emaitza honik lortu.
handik aurrera, handik gutxira barkatu, beste esklabo batera eman zioten, Simsi, Betxi izenekoa, beraren erabea zen, eta aurrerago beste bat, 3. bat, Lucy izenekoa, eta 18 urtekoa. Eta denek fistula bera zeukaten, arazo bera zeukaten, eta doktoreak esan zuen, medikoak esan zuen, kasuak senda ezinak zirela, eta ez zituen tratatu. Baina, jarrera aldatu zuen, emakume txuri bat, emakume libre bat, Marylanderea, kontsultara arazo berarekin hurbildu zizaionean. Txuria zen ez den argiago ikusi zuen. Hori da, esplikazio zientifikoa. Bai. Zientifikoki. Eta orduan erabakizuen esklaboak tratatzea. Edo, hobesan da, esklaboekin esperimentuak egitea. Ez? Gero, emakume txuriak tratatu alizateko. Hori kontatzen du, Deirdre Cooper Owens historialariak, mediku esklabotza, arraza generoa eta Amerikako ginekologiaren jatorria izeneko liburuan. Liburua ez dago euskeraz, baina inglesezko izenburu luzeak irakurtzeak ez duela merezi. Erabaki dut nire pronunziazio eskasarekin. Bueno, kontua da, ja tratamenduan edo hasi zenean, Simsek ugalketa organoak aztertzeko posizio berri bat asmatu zuela. Posizio? Inoiz gizon batek ikusi ez zuena, ikusten hasi zela esan zuen berak. Bai. Bai. Baita ere, bakuntza egiteko berariazko tresna ez, tresneria asmatu zuen. Eta 12 pazienterentzako lekua zeukan ospitale moduko bat prestatu zuen Alaban bertan. Tresna horiek ez dira izango zuek revizioa tokatzen zaizunean hainbeste gustatzen eskizuen horietakoak. Irudiak guztata antza desentekoa dakate. Posizioak ez, posizioa albozka bezala jarrizte zituen berak. Bai. Ja, ez horrengo hori mitiko hori txanda hankagora eta... Bai, ez hori etzen, baina... Ja. Bai. Izan daiteke ospitale hori, izan daitekela emakumeztako lehenengo ospitalea, berez ofizialki urte batzuk geroago 55ean berak Simsek berak fundatu zuen New Yorken, eta hori jotzen da, ez, ofizialki lehen ospitale ginekologikotzat edo. Baina hemen behintzat ospitale bat zen, odeak zeuzkan, kontua da pazienterik ez zeukala. Esklaboak zeuzkan pazienten ordez, ez? Akuriak, giza akuriak. Bai. Nartxa, Betxi, Lucy eta beste esklabo batzurekin experimentatzen hasi zen orduan, beste hainbat medikuren ere laguntzarekin. Mediku izan? 3 izen horiek aipatzen ditut, bai, noski, esklaboen 3 izen horiek abizenik ez dakigu eta beste izenik ere ez dakigu. Badakigu emakume gehiago izan zirelaan, ospitalean, baina ez zego iritsi egin izenik. Ja. Kontua da, beste hainbat mediku gizonezko txuri laguntzarekin hasi zela esperimentuak egiten, baina emaitza honik lortzen ez duenez, gainerako medikuak interesagatu zuten, aspertu egin ziren, eta Sims bakarrik utzi zuten. Eta orduan doktoreak oso ideia optimizazio, ez, erako balio izan zion ideia bat izan zuen, eta izan zen, pazienteak berak, edo esklaboak berak, trebatzea, zirurgian trebatzea, zirujau bihurtzea. Haiei irakastea zerbait? Irakastea, ebakuntza hori egiten. Ja. Elkarri, ebakuntza hori egiteko, eta gainera, elkarri heltzeko ebakuntza bitartean. Elkarri usteko. Zergatik, ez zutelako anestesiarik erabiltzen. Bai. Egia da anestesiko modernoak oraindik edauta ez zeudela, garai hortan ari zian horiek garatzen, eta ez zeuden edatuta, baina bazeuden paziente anestesiatzeko metodoak eta sustantziak, ez? Baina ez dituzten erabiltzen. Zergatik, esklaboak gehiago sufritzeko, beraien ustez ez. Garai hortan uste zuten, beltzek ez zutela minik sentitzen. Edo, sentitu eskero oso minarina zela, eta ez zuten hori etzean nola herri mailan zegoen sinesmen bat, Hau da, zientzialariek, medikuek, hori ala zela pentsatzen zuten. Onde ez dut zuten. Bai, esan genuen aurreko podcast batean, beltzek ez zutela flotatzen. Ez zutela flotatzen eta bere zigerien alperrik. Eta gainera oso gogorra direla, ez zutela minik sentitzen, eta ematen du mineral baten propitate zari gerela. Zezenak bezala. Bai. Ez? Hori da, zezenketak argudiatzeko, ez da beste... Oiek ez dute...
Espata oso bat sartzea Ez, zaburuti bera. bai. Baina beren sena da hori eta... Claro, hori da. Bai. Berezkoa dute hori. Da, Bai, hau bezala. berezkoa dute hori eta inkluso disfrutatu egin dute hori, bai. Eta sujeto berak esaten dula. Urte Bai. batzuetak gero ez, gizon txuri Bai, batek esan da. hori da. Ba, imaginatu hauek, esklau hauek, emakume esan behar neska hauek, zetenak oso gazteak ziren. Ebakuntzak elkarri egiten, anestesiari gabe, eta datu bat esatekotan, anartxari gutxienez, 30 ebakuntza egin zizkioten. My super girl, and then she'd say, it's okay, I got lost on the way, but I'm a super girl, and super girls don't cry, and then she'd say, it's alright, I got all. Eta ala azkenean, ba hori, esan dezakegu, 100 saiakera egin ondoren, azkenean saiakera askoren ondoren, esan bezala, ebakuntza arrakasta izan zuen. Eta arrakastaren aitortza zein egin zizaion, jakina. Ez da. Bai, Historia ofizialeak ondo azpimarratu dunez, gizon nahi. bai. Lorpenari esker, beraz, James Marion Sims, ginekologiaren aitatzat, jo izan da, luzeroan, esan bezala. Baina, 2018an, Black Youth Project 100 izeneko ekimen batek, New Yorken zegoen Simsen eskultura erretiratzea lortu zuen. Baina. Bai. Eta handi gutxira Montgomeryn, Alabaman, Simsek bere esperimentuak egin zituen ospitale hortatik gertu, Anartxa Betxi eta Luziren eskultura bat jarri zuten, Michelle Browder artista eta ekintzaileak egina. Eta Simsi ginekologiaren aita tituluak kendu zitzaion horrela nolabait ere, ez, simbolikoki, eta emakume esklabo haiek ginekologiaren ama izendatzeko, ez, ahalegina izan zen. Eta egia da, Baina dela 5 urte, 6 urte. bai, nahi oraintxe, dute- bai. Oraintxe hasi da mugimendu hori, ba, aitortzeko, ez, ba hori, batez ere jakinarazteko gertatutakoa. Ez? Gero aitortzak eta simbolikoa dira, eta garrantzitsua dira, baina... Baita, egia da, esklabo horiek jasatzutena, ez, ez dagoela konparatzerik adibidez, emakume txuriek, ez, ba, ginekologiaren munduan, edo obstetrizian jaso duten tratuarekin, baina gaur egun oraindik feminismoak salatzen du hori, ez, indarkeria obstetrikoa edo indarkeria ginekologikoa. Eta bateren batek, beti bezala esango du, gizonezko guztiak, gizonezko ginekologo eta obstetra guztiak ez direla berdinak, ez, traola not all men, Eta horregatik, behingoz behintzat, bestelako kasu bat ere azalduko dugu. Ez? Ja. Gizonezko obstetra edo ginekologo baten esperientzia eta ekarpen positiboa esan genezake. Oazen gure burua salbatzera, lagunak. Bai. Eta gizonezko mediku hori, James Barry zen, izan zen. Eta Lurmutur hirian, Hego Afrikan, beraz, 1826an, James Barryk erditze batean laguntzen ari zela, aurra kirurgia bidez ateratzea, beste remerik etzegoela konturatu zen, hau da, zesarea bat egin behar zuela. Ez zuen sekula aurrez zesarearik sekula egin, eta horren aurretik gainera soilik 3 kaso arrakastatsu irakurriak zituen, ama eta aurra bizirik atera ziren kasuak esango genuke. Arrakastatsuak izan zirela. Eta Barryk, Britainiarre armadako zirujaua zen bera, lortu zuen, esperientziari gabe, baina biak, ama eta umea bizirik ateratzea. Bai. Eta horren bestez, Afrikako eta Britainiar Imperio osoko lehen zesare arrakastatsua izan zen. Eta esan behar da, datuak garrantzia daukala, zesareak izan direlako, aipatutako indarkeria obstetriko horren adibiderik garbienetakoak. Ikusi bezala, Barryk bakarrik 3 kasu arrakastatsu ezatu zituen, eta arrakastatsu esatean azpimarratu dugu biak bizirik ateratzea esan nahi zuela horrek, ze lehentasuna zen aurra bizirik ateratzea. Daumakia, pues... Ama, bueno, ondo ateratzen badima zen, eta zaila zen, ze azkenean aurra honik ateratzeko sekulako sarraskiak egiten zituzten, ez?
Eta azken finean etzelako lehentasuna amaren bizitza salbatzea, aurrarena jokoan zegoenean. Ekarpen horrez gain, James Barryk higiene badintza zorrotzagoak bultzatu zituen, gaixoen dieta ere hobetu zuen, eta landareetan oinarritutako sifilisaren eta gonokoziaren aurkako tratamenduak ere zabaldu zituen. Munduko toki askotan lan egin zuen, hori dauka Britaniar Imperioak. Bai. Imperialismoen onurak. Bai, Mundu azagutzeko eta... Eta ikuskari nagusiera izendatu zuen, Britaniar Armadako bigarren medikuntza kargu garrantzitsuena, zen hori, eta hori lortu zuen. Bai, lanean oso arduratsua omen zen, eta oso bizkorra ere bai, baina tratu zailekoa omen zen, mediko Irlandarra zen, ez dut esan, ezagite esan dudan, eta hilegorria. Dena daka. Bai. Beti ezpata gainean eramaten omen zuen, eta bizpairu aldiz dueluan ere borrokatu zen, armadako beste ofiziale bat zuen aurka. Hori ondo dago, haien artean... Haien artean hiltzen saiatzea bai. Eta Florence Nightingale, erizaintzaren aitzindariak, arekin ere tirabirak izan zituen, eta esan zuen basatien moduan jokatzen zuela. Zertan? Hori James Barryk. Osea, bere izaera. Bai, alakoa zela. Hori jaso zuen idatziz, Nightingaleak, eta esan zuen, armadan sekula topatu dudan izakirik zailduena da. Baina hala ere, gaixoekin oso atsegina eta oso bihozbera omen zen. Lurmuturririko, zesarea arrakastatxu horren ondoren, amaren ondoan igara omen zuen urrengo egun osoa. Amaren izena, por cierto, Wilhelmina Munich zen. Eta semeari, izan zuen aurrari, James Barry Munich izena jarri zioten, eskerronez. Izen oso, jarri zion James Barry. James Barry, bai, eta bera bizena Munich. Bueno. Bai, egia da, ekarpen asko egin zituela, izaeraz, Ja, baina profesionalki eta ona izan zela. Afrikako lehen zesarea arrakastatxua egin zuen, ez pentsa emakume beltz bati egin zionik. Gasolitatea. Wilhelmina Munich txuria zen, herberetar jatorrikoa. Baina, bueno, ez diogu meriturik ere kenduko. Bueno. Eta beste ohar bat egin behar dugu, James Barryri buruz, eta da informazio berria, interesgarria. Sortu zela bere inguruan, hiltzenean, 1875 hiltzen, eta orduan jaio zen, beraren inguruko eskandalua, ze gorpua garbitza arduratu zen eskameak esan zuen hildakoa erabateko emakumea zela. Eta gainera, sabelaldeko azalan ikusi zizkion hildoak, estriak, adierazten zuten, erditu izan zela momenturen batean. Ostra. Bai. Eta duela gutxi, Michael Dupriz medikoa eta Jeremy Donfield idazleak arduratu dira ikertzeaz James Barryren lehen urte inguruan, zen izan zen, James Barry izan baino lehen edo. Eta jaiotzean ipini zioten izena izan zen Margaret Ann Bulkley. 1780ko hamarkadan jaio zen, Irlandan, lehen esan dugun bezala, eta Duprizek eta Dronfieldek diote Cork izan zuela jaioterri, Corken jaio zela, baina beste iturri batzu diote Irlandaren beste puntuan jaio zela, iparraldean Belfasten. Ara. Bai. Eta txikitan, Jon anaiari Margaretek, edo Jamesek, ez dakigu, zera esan omen zion. Emakumea ez banintz, soldadua izango nintzateke. Bueno. Eta aurrerago, bokazioa aldatu zuen, medikuntzara aldatu zuen bokazioa, baina horretarako ere emakume izatea zen derrigorrezkoa, hau da, gizona ezkoa izatea.
bueno, biak lortu zituela ematen du. Zen medikoa bai, soldadutik gertu. Bai, dueluak, hola, Dueluak eta astero. soldadu zinguratuta. Hori da, bai. Eta beste gauza bat ere lortu zuen, eta da, ama izatea. Alaba bat izan omen zuen, Juliana Barclay izenekoa, eta neskamea gorpuan ikusitako hildo ostria horiek, ez, azalduko lituzke horrek, ez, alaba bat izana. Hori izango zen James Barry izan aurretik. Bai, claro. Bitartean... Bai. Eta hor dator azalpen hori, ez? Eta da, James Barry artista, James Barry jarri ezkero, Wikipedian edo bilatu ezkero, aterako zaizkizu hau, medikoa edo artista. 1940 batean jaio eta 1906an hildako hau, artista hau, oso omen zuen, zeak, Margaretek, eta margolaria hil eta urte gutxira, 1909an, hori, Margaretek bere izena hartu zuen, dirua ere bai, eta generoa ere bai, hartu zizkion, eta Edinburgora joan zen Unibertsitatea medikuntza ikasketak egitera. 45 ikasletik bigarrena izan zen, beraz, nota honak atera zituen. Eta... Txapelketa egiten zuten unibertsitatean. Eta hernia femoralari, hau da, nagusiki emakumei eragiten dien arazoari buruzko tesia osatu zuen eta horren ondoren graduatu zen. Eztabaidatu izan da Margareten edo Jamesen autua, ez, gizon izatearena, bokazioak ala genero identitateak bultzatu ote zuen, eta Michael Duprisek, esan dugun egilearen arabera, eztabaida horrek egin duena da medikoak egindako ekarpenak pixka bat itzali edo ez, bigarren maila batean utzi. Behin, Barriren heriotza ziurtagiria sinatu zuen Makinon maiorra, ejertzituko ez, Britaniar Armadako maiorrak, maiorrari gaitu zioten araren generoari buruz, eta erantzun zuen, ez dakit gizona emakumea ala hermafrodita zen. Dakidana da gorpura, urte luzez ezagutu nuen ospitaletako ikuskari nagusierena zela. Hau da, emakumea zen, gizonezkoa zen, medikoa zen, eta hori da igual nabarmendu behar dena, ez? Eta gainera nik uste eztabaida horiek badaukate ez dut antzuak direnik, ez? Baina bai orainkerien erortzeko arriskua daukatela, ez? Hau da, gure gaurko, ez? Egun garbi dauzkagun kontzeptua, generoa eta sexu biologikoa bereizten ditugu, danak ez? J.K. Rowlingek ez dauka bat ere garbi, ze nola bereizten diren, baina garai hortan beste kontzeptu batzuk zeuden eta orduan zaila da jakiten, ez? Azken aldian, eztabaida hori, hainbat kasutan ematen da, adibidez, duela gutxi Caligula enperadorea emakume izenatu dute ofizialki. Bai. Bai, eta baita ere Joana Arkekoa edo Katarina Erauso bera, ez? Katarina Erausorena, bai. Eztabaida hori badago. Ez dakit merezi duen James Barry zertzen, generaletik zertzen eztabaidatzea, aitortzea, mediku bezala egin zituen ekarpenak, eta seguraski bera erditu izanak, hau da, lehenago paziente izanak, eragin zuela, mediku bezala ere ez. Bai, aukeran egia esan, Barriren lorpenak Erausoren hildakoak baino. Bai. Maputxa sarraskitzea gizon ala emakume, ez da polita. Ez. Orduan James Barriren aldeko... Naiz eta pizka makarra izan, biak neko makarra ziren. Bai, baino azkenean, ez? Aukeran, bai, James Barry. Bai, apa Barry. Argiaren podcasta. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.